Bombari, ba, bueno, nik esango nuke pertsona atsegina, eskusa bala eta oro har nik esango nuke oso azkarra. Kriston gaitasuna dauka gauza berriak ikasteko eta gauza berri horiek inkorporatzeko ezagutzara, ezta? Benetan horrek harritu egin hau. Begira da bikoitz bat aukin dezala, ezta? Ondo dago Bilbo ba, behar bada nazioarteko ba, kontzertuan ipintzea, baina era berean ere, ba, beharko litzateke orain Bilbo barrutik lehertzea, ezta? Hau da, Bilbo egon litezkeen energia izkutuak, ba, benetan ateratzea eta martxan ipintzea. Nik esango niokena da, ba, lehenengo eta behin, ba, elkartu daitela gainontzeko alderdiekin eta ikus dezatela zeintzu elementu horre araman behar diren, ba, Bilbo on bat egiteko eta Bilbo batu bat egiteko. Eta batez beberaren, eta oso importantea den balore bat garatzeko, ez da, ba, gizarteko ezioa.